Kaixo, bueno, nire izena Izarronan da, eta harremanekin hasiko naiz mindfulnesseko formakuntzak eskaintzen. Baina nerabei zuzenduz, gaztiok, lehenik eta behin esan, nik izan dutela zuen adina, badakitze zailtasunen aurrean topatzen aitzaten, eta horrez gain, pandemia hau ez da. Gauzak zailago jartzen dugula. Orokorrean esan, mindfulnessek lagunduko digula egunerokoan gutxiago sufritzen eta momentua gehiago disfrutatzen. Orokorrean. Zehazki, gure estres mailak, urduritasuna, antsietatea, hori kudeatzen lagunduko digu, adibidez ikasketen arloan, azterketen aurrean. Gero, automatikoak diren pentsamendu negatiboak askotan, arrastaka eraman ez da izaten, hortik ateratzen ikasiko dugu, hori kudeatzen. Harreman arlotan baita ere, lagunen artean sortu daitezken liskarrak, gurasoekin sortu daitezkenak, familian, hor guretzat onuragarriagoa den erabatera jokatzen ikasiko dugu. Gauza txikiez, orain gainera hainbeste limitazioen aurrean gaudela, oraindik eta garrantzitsuagoa ez da, disfrute txiki horiek gehiago gozatzen ikastea. Eta baita ere oso garrantzitsua, praktikan jarriko dugu eta ikasiko dugu gure burua goxoago eta maitasun gehiago tratatzen eta baita ingurukoak ere. Beraz, esan dezakegu onurak sentitu ditzakegula, bai alderdi plano fisikoan, bai alderdi mentalean, bai emozionalean, nola sentitzen gehan, eta bai ere sozialean, hau da harremanetan lagunak, bikotetxoak, familia, gurasoak, anai-arrebak. Eta, gonbidatzen zaituztet formakuntzan izen ematea, eta giro goxoan hau praktikan jartzea. Eskuzabalik hartuko zaituztet, animatzen zaten guztiok. Venga, besarka!